Gaur plater sofistikatu egingo dugu, gure gonbidatua ere sofistikatua delako. Txiak. Eta osagai asko izango ditu platerak. Gure gonbidatuaren ibilbideak ere osagai asko dituelako. Maite Eskarmendi kasetaria, aurkezlea, zuzendaria, animatzailea eta jantzi aholkularia da. Lan asko egin ditu telebistan. Garai batean telefono aurkibidea hartu eta galdera lotzagabeak egiten zizkion jendeari telefonoz. Bikotearekin deslaiala izan alzara eta horrelakoak. Gaur nik egingo dizkiot galdera lotzagabeak kozinatzen dugun bitartean. Maite ezagututa ez dut uste inongo eragozpenik izango duenik erantzuteko. Gure lehen erreportajeak Donostiraino eramango gaitu. Eureka Zientzia Museoan dagoen tabernara. Aitorrek taberna erakutsi eta Julenek errezeta bat egingo digu. Txampi risotoa Idiazabal gaztarekin. Bigarren geldiunea Maiabian egingo dugu. Trabakua bekoa baserrian. Han jaten ere ematen dute. Imanol Mugarzak ontarraizka eta xixa horien txalada epela prestatuko digu. Orain, serio ateratzen da gaur egunen eta teleberrin, baina ez dakizue zenba gauza egin ditun Maite. Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txegaude, Maite eta Bilok, zer moduz, ongi etorri? Osondo, Joseba, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri etortzea, zemuz moldatzen zea zukaldian? Ba ez oso ongi egia san, baina saiatu egingo naiz. Nik nire trukotxoak dauzkat eguneroko janariak eta prestatzeko, baina, bueno, hain zeak ez. Balkarrekin gaur Maite ingo dugu, arroza karabinerokin nola saldatxua, eta gero ingo dugu alioli bat estragoiakin. Oso erresa. Erresa eta eharra, eta parriak seguru dazkaur hau Maitekin. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Maite, garatu ingo izu momentu batela pixkat errezeta, bale? Bai, mesedez. Ados. Baitu, alde batetik emendakau fumeta, dala arraisalda bat, baina arraisalda hori ingo dugu aberaztu. Nola? Ingo dugu tipulina, asana jo pixkat ondo gorritu, ondo gorritzen deunian karabineron buruk eta asala botako izkio, gero hemen ingo dugu brandiakin flameatu, eta gero ingo duguna da salda bota. Eta orduan hori utziko dugu ja arrozaiteko salda eukiko dugu, bale? Arrozaiteko garaian, hor tipula erdila erabiliko, bueno, tipulinan erdila, ingo dugu gorritu lapikuan, baratzu jagotako jo, piper berdia, tomatia, hemen dakau piper hautz goxua, dakau tomatia konzentratua, azafraia, eta nola ez, arroza. Noski. Eta baitare aberazteko hori dana pixka gehiago, hemen dakau baratzuria eta almendrak, ingo ditugu sartagian tostatu, ingo dugu gero morteruan txikitu, eta hoi baitare arrozai botako jo, bale? Bale. Oso ondo. Eta gero, amaitzeko, zan dizuta, alioli bat ingo deula, hemen dakat ospina, estragoia, arrautza, eta ingo deuna da pixkat, hola, alioli hori ezi egoteko hain fuerte, ingo deuna da baratzuia eskaldatu uretan. Bi aldiz. Eskaldatu, kendu, berrio eskaldatu, hola, suabeago geldituko, ez digu hainbeste errepikatuko, eta hola, jango dugu alioli, hola, bildurri gabe. Ados? Ados. Hola oso erresa dirudi, ikusiko dugu, Bikan, erresa ateako, alase. Baitu, jungo zea batzuia zuritzen erraz, ezta? Bai, hori badakit egin. Bikan, ba hori zure kontu, eta ni beste alde batetik, hasiko naiz ja, gure saldan barazki martxan jartzen, bale? Zenbat ale edo, zenbat dana? Zenbat ale, zukin dituzun saioa gaina. Ba, ez dauke, Ez da kasua Ez zitesan. Lau bost ale. Lau bost, bai. Eta aldi berian kontatuz, zenbat saio indituzu, zenbat, gaur ikustizu, gaur egunian, teleberrin da nahiko seria. Bueno, gustago zaude, baina gustago zaude olako gauza seria, leheno festa, zenbat... Bueno, bakoitza bere garaian, azkenian ere, bueno, nik... Ez daizu pasazuri festagirua, Bueno, horrela jaio nintzan, ez dute festarik behar hola egoteko, baina
Bai egia dala, bueno, momentu baten ere, hasi nahi dezula, eta beste gauza batzuk egiten, eta, bueno, albistegiak aukera hori ere mandidate, karo, ja ez naiz orain 20 urte hasi izan neska hori, ja, emakumea naiz. Eta, orduan, bueno, pixkat ere aldatu behar dezu registroa, ez? Naiz eta beste hori ere mantendu, baina, bueno, ez dut uste denek daukagun perfil bakarra, nik ustek... Aldatzen dijoa. Aldatzen dijoa, eta horiek lantzea ondo dau. Eta igual inbiardia probatu eta probatu, jakiteko zein dan gehien gustatzen zaizun, eta ez bazu probatzen eta jakiten. Hoixe, mugimendua dagoen lekuetan, bakizu, zoriontasuna dago. Dudik, gabe. Baina, bueno, garbi dago zu probatu dituzula eta gauza asko. Eta hori guztitatikan, nun sentitu zea lasaiago, hobeto, lanea juteko gehiokin? Jo, behitu, nahi jende askoek, eta nik uste hontan lan egiten dugunak, edo askok behintzat, kriston suertea dugula, ze gustokoa dugun lan batetan gaudelako. Ordun horrek asko erresten du lanera juteko orduan, ez? Baina nola, ez dakit, denei hartu izan diot beti bere alde ona, baina oso gustora egon itzan adibidez euskal kanturik onena zuzentzen. Eko saio hortan, zuzendari bezala neon, eta aukera neukan, eskua danean sartzeko, eta hori guai dago. Hori gustatzen zaizu, ezta? Bai, ze ikasteko aukera pila ematen dizkizu, eta lanbide honetan gauza asko daude, ez? Ikutzeko, lantzeko, ikasteko, eta, bueno... Ze falta zaizu zuri ikutzeko eta lantzeko eta esateko? Ez aia danien ibilizea? Beitu, nahi geratzen zaidan zea da, eta horregatik ikasi nuen kasetaritza, da aurkeztea. Programa bat aurkeztea. Gaindituta dauka, ja ez dauka lehengoko grina hori eta zea, bueno, ze adinarekin ere, ja beste gauza batzuei ere, bere balioa ematen diezu, baina bai, saio bat aurkeztea, ez sukalde... Sukaldeana ez. Sukaldean, hombre, jarri naiteke, baina bai, plato batetan programa bat aurkeztea. Mona. Eta, bakazu esku artian zerbait edo guandik ez dakigu eserre? Bueno, eske ondo esan dezu, ez dago nere esku. Ez dago zure esku. Igual zuzendari eta aurkezle izan biharko zea. Bueno, agian izan daite, baina, bueno, lan gehiegi da, nik uste bakoitza bere lekuan ondo da, hola. Baina bai, hori izango litzateke, bestelare, Joseba, denetarik egin dut. Orduan, bueno, jarraitzea, mantentzea nik uste dala, une honetan, garrantzitsuen. Baina, noiz aurkezten ibilizia saioen bat, ez da? Bai, aurkeztu nun itxuroso, modari buruzko itxuraldaketak egiten genituen, modarekin beti oso harremana zuzena eukidet. Ikuste zaizu, beti txukun-txukunga, moderna. Eskerrik asko, saiatzen gea. Eta programa horretan adibidez pila gozatu nuen, gero nintzen ere kate pribatu batetan, hor ere aurkezten nuen modar inguruko atal bat, alkainekin ere zueko horren saioan eukinun moda atal bat, bueno, ez dakit, nik hortan oso gustora ikusi nun nere burua, baina ez dete denbora nahikoa euki txirrintza hori. Ze motatakua gustauko zitzaizuna orkestia, ze motatako... Hortara irikita nago, baina nik uste, hori elkarrizketak, entretenimendua, lehiaketa bat... Nere puntua daukat, hortan. Torriko dia, seguru egon zeatikan, zuetzakazu itxura geldikan egotekoa, eta horri bilizia hainbeste denbora, eta guendikan gehatzi zaizu errapildua, ez da? Hombre, espero deu, zeba indikan jubilatzeko zoritxarrez asko geratzen zaitu. Hori behitu, guendala gutxi honitzen karra errejaldekin, sari batzun, txuleta sari batzun epaile bezala, talek esatezun, yo si fuera albañil estaría jubilado. Pero como estoy aquí, no me voy a jubilar. Claro, es que desberdina da. Hemen, aktore bezala, balde batetik bestea, ez dizu hainbeste gogo emateko jubilatzeko. Biliko bat zinean, harriak moiten osakuak alde bat eta bestea igual errezago... Ez, bueno, nik uste dut haindik gauza asko dauzkadala egiteko. Nik nire buruari ez dizkiot mugari jartzen. Hortarako ja besteak daude, ez? Orduan bueno, nik ilusioa badauket. Eta nire lanari maitasuna ere, orduan hortik aurrera... Ikuste zaizu. A ber, hemen dauzkagu ja bost taleak zena ez unekin egitea. Horri bakoitza, hola, lau bost atitan. Lau bost atitan. Eta horri jarriko dituten ben, esan deten bezala, hola, gorritzen almendrakin. Eta gero ingoitugu birrindu, bale? Orduan hemen botakoet, olio tanto bat, horrelaxe, hemen ere jarri deu saldantzako martxan,
Horrela, xe. Ne gurasoak hau ikusten badute. Ze esango beba. Bueno, ikusten egongo bia, baina. Ze esango izu beba. Lotxa gutxi dudala. Bai? Bai, baina hori garbi daka, Bai, bestela ez dau, zer eginik. Bota honea. Bueno, hola. Horrela, xe, volta. Oso. Trajitu putu bat emango jo. Bai? Eta biharretena da tomate hori ere bai hemendikan sigortuta betu. Iten deuna da, erretika moztu. Bai. Horrela, xe. Erdikan. Hemendik. Eta gero, hola jarri. Eta asalak goigaldian atzi, eta mamiga dan ateako jo, bale? Oso no. Gero bertara botatzeko. Bale. Eta hemen, beitu, tipula eta zanaiua. Hau da, saldaiteko. Ilegi txikitu, baina ez da ezer gertatzen. Hobeto sobra neukitzea. Hau, prejitzen. Baina fina zea, askarri biltzea suzukaldian bai, A ber. Danak esateiena erdizka, fin ibiltzen dira. Fin. A ber, ez naiz gaizki moldatzen, egia da gustatuko litzaidakeela, sukaldatzea, gustatzea, ze ikusten net, jendeak pila gozatzen duela horrekin. Sukaldatzen. Ni nire kasuna, a ber, nitzako, ni bakarri bizi naiz, eta oso ondo moldatzen naiz, eta, bueno, nire moldatu iten naiz. Igual hori izatea asko da, baina. Ze gauza prestateitu zu etxian, zein da zure partera arraskastatxuna, igual etxian bakarri zaudenian, igual etxe zegain beste lan hartzen, baina gonbidatun bat etortzen danian, edo zer prestatzen diozu? Jo, aspaldi ez dutela gonbidaturik izan, ni jungo naiz bihar, zer prestatuko zenian, jungo banitzan. Ez, pastarekin adibidez, baina ez pasta bakarrik, gero erabiltzen ditudan osagaiak, eta amak beti esaten dit, hori imaginazio asko dudala. Bai, Sukaldatzeko, baina, a ber, gauza oso sinpek egiten ditut. Baina, bueno, jartzen dio nire ikutua. A ber, pasta berezi horre, ize botako zenion, ze egiten dezu pasta berezi bat iteko garaian. Bueno, urdai aspikua eta, osea. Ez, gustatzen zait adibidez, burrata gazta pila gustatzen zait, albaka pila gustatzen zait. Italiar puntxua da kasu orduan, ez da? Bai, eta gero arraultza. Nahi esate diatenean zuzertzea, de carne o pescao, ni beti esate de huevo. De huevo. Nik hori, behitu, askotan esaten dut, ez nahiz aspertuko esaten, beti esaten dutena. Gutezean nian, jatetxe horietako sardunak eta ez dakiz, eta beti dago entxaladak, gero entxalada templada, gero dago beti plateren bat arrautzakin, gero arraia eragila. Arrautzana beti kapitan general. Bai. Bai. Arrautza eskalfatu bat, onjo pixkatekin, edo... Zer da horrei da bazte jona? Nei, arrautza benetan, da... Ez dakinik txikitan nire aitak pila jate zitun. Eta gero etorri zan moda esate zutela arrautzak ez etziala ona, kolesterola, eta... Nik egunean igual bi edo 3 jate ditut, eta behitu. Bai, eta nire aitak ere bai, eta behitu hor da osan eta esaten nik esan zuenian hori lehen urutzi jatia, Eta nire amunare bai 83 urte eta bizitan, eta egunero afaltzeko tortilla frantzesa. Egunero. Nei benetan goxoena da, eta adibidez pastari ere arrautza botatze diot, danari botatzen diot arrautza. Egia da. Amak lekak egiten ditu eta lekei ere botatze diot. Bueno, no sé, igual da pixkako txinada, baina gustatzen zaipila bat. Energia hor da, hobentzat arrautzak emateu energia, eta gaina ez du zapaltzen, arrautza da gauza bat ondo laguntzen dula, osagaiek, oso suabe da. Eta oso ondo borobiltzen dudana, ez da, Joseba? Hala da, hori ere bai lenguan sukaldariar batek esan zuen, zenbat arrautza botatzei jot, onjo nahasi batei, eta esan zuen, arrautza gehiago botatzeatik ez da izorratuko, onjoan zapore horre ongoa. Ez da nahazten. Bueno, hemen da kauna. Guain, behitu, saldaiteko, jarri du hemen buruak, jungo beha zanpatzen. Zanpatzen zeatikan bakizu buruan sustantzia da hola, orduan jungo beha zanpatzen, eta utziko dugu pixka tostatzia, eta tostatu hostian, bai botako dugu brandila, flameatuko dugu, eta salda botako dugu. Hemen txere, ikusi, batzuiak eta almendrak tostatzen. Bueno, maite, eta hau oso bidea dut da dihua, pintxe harra bota gaurkoan. Hemen txe, behitu, buru zanpatzen jungo beha, hola, zukua ondo ateatzeko, eta gero bueltan, pixkat ja erreta daunean, ningo dugu ja brandi bota, zu eman, eta gero salda. Hemen txe hau dazkau kolore hartzen, eta hemen txe hau dihua gorritzen, suabe. Eta bitartian, guaz erreportai batean, guaz Felixa kafeteria. Guazen, eta ikutsiko zu eser nolako, arroza prestatu diguen. Kaixo Joseba, Aitor naiz, gaurkoan Donostien gaude, Zientzia Museoan, eta Felixa kafetegia aurkeztuko dizuegu.
tabernaren gestioa eta izena aldatu genion, zakitak izuen, baina Felixa zen Donostiko zientifikaleri bat, eta ideia ona iruditu zitzaigun, pixkat berari omena egitea. Turismo leku garrantzitsua da, menua daukagu egun guztietan, eta ugaz gain, itare kartako gauzak, eta hamburguesak, razioak, eta veganar produktuak ere badazkagu, nahiko harrera ona dakate, eta pixkat hori ere lantzen ari gara. Saiatzen gara hemengo sukaldea pixkat egiten, eta hemengo gauzak aurkezten. Bai, artisa ugara gardok eukitzen ditugu, gehienak hemengoak dira. Kanpotar batzuk ere badira, baina gehien bat hemengo produktua saiatzen gara aurkezten. Orain Julenekin utziko zaituztet, bera sukaldean dago, eta platertxo goxo bat prestatuko du. Kaixo Joseba, Julen naiz, eta gaur egingo dizuet risotto txampia Idiazabal gaztarekin. Eta horretarako, erabiliko duguna da, barazki salda bat, nata, arroza, txampiñoiak, tipula, baratxuria, olioa eta Idiazabal gazta. Bueno, dena presakagu, eta orain txampiñoiak, tipula eta batxuriarekin zuan egingo ditugu. Hasteko baratxuria bota dugu, eta segidan tipula. Eta segidan txampiñoiak. Eta hor utziko dugu, dena ondo egin arte. Txampiñoiak egiten dian bitartean, arroza egingo dugu. Hortako, tipula erregozi, arroza markatu, eta salda botako diogu. Barazki salda. Arroza presakagu, txampiñoiak ere, eta oin gelditzen zaigu, platera bukatzea. Eta horretarako, txampiñoian natakin zuan hasiko dugu, kolore pixkat hartzeko, segidan arroza, buelta batzuk eman, eta dena presagonean, gazta botako diogu. Eta gazta hau, Nafarroako Idiazabal gazta bada, eta hemengo produktuak erabiltza gustatzen zaigunez, hori aukeratu dugu. Arroza listo dakagu, eta platerera pasako dugu. Plater hau da asko saltzen da plater bat, eta menuan askotan jartzen dugu, risottoa. Gero pixkat adornatzeko, gazta raiatua, eta zegoien pixkat, eta listo dakagu. Joseba, gu hemen esteinekin geldituko geha, risottoa probatzen, eta espero dut zuen gustokoa izan da. Felixan gaude, Zientzia Museoan, Donostin, eta ongi atorrik esan azarete beti. Agur! Aupa Aitor, eta aupa Julen, ze itxura eta zeleku egarrian zaudeten, Eharra, horrela jarraitu eta arrozoi probatzea ere jun biharko geha, ez da? Bai. Ez bakazu pasta prestatuta bihar abixau eta arroza jatea jungo geha. Bai, jungaitezke, lasai gainean. Ni Lasai baina asko, arroza ezta? ez dut bainere egin, esan behar dizut. Ez dut dela Benetan? egin. Benetan. Ez da sinisten. Nik erostu ditut hor potetxotan etortzeia. Bale, bukatu oso ondo ez kontau. gerazteia, benetan, oso ondo. Bai. Nik nire etxian euki izan den, baina esan dugu, holako ikeste bergeio etxian, mesedez, atea holako, eta hau naturala da, ez da, agia esan, Denbora pila bat. potek ondo daunen eta ez daudenak hain ondo, baina batzu badaude ondo Oso daudenak, ez ondo da? daude, bai. Bikain. Eta denbora pila bat aurrezten dezu, eta... Bai, Bueno, nik hor ustet. Hau ere oso ondo dago Ondo aiza, denbora balin ba, ez bago denborare ondo jan behar eta triki baina batzukin milar badia, baina milar. Bueno, hau, jarretuko dugu gure errezetak, bale? Arrozeten erakutzeko izu gaur, Venga, ba. Bueno, hemen dakauna, ez tekizu olako triskantzekin berez. Berez hemen txebota arroza eta salda, oura, eta bi batzui, eta nahiko izango zen, Denbora bihar da, bai, denbora. Bueno, hemen dakau jau tosta egin da. Inbiar deuna da, zanpatu hemen, morteron. Hori nik egingo dut, Bai, horrean, baina behitu, lehen ikusi zut fin, baratzu zuritzen, Bai. eta bihar ditugu alioliteko beste hiru, bale? Venga, ba. Orduz hori jarriko izutiten. Eskerrik asko. Bueno, eta ni hemen, ikusi zuen bezala, karabinero ja behitu ze itxuratu duen, pixka tostatu dia, hola, behitu ze sustantzi, behitu honek ja zeu zeinoak. Eharra. Eharran urrengua. Bueno, eta hemen ningo deuna bain, hemen txitsa pixkat eman, nik horatzen naiz nire aurrenengo erreportaia bat intzen ialazu. Noko izan zen, ezin parre, mesedez, kostatu zaiz desatia, Bai, badakitetzen nula horren inguruan hitz egin nahi, baina behitu gaina esango dizut, un plan perfecto zuen izena. Vale. 2009 deitu ziaten, gainaz Zarauzko herriaren inguruan zan, eta, okerresoa nago, izeta elkarrizketatu nun, eta zu ere eta gero beste hainbat. Eta gogoratzen dut,
gizon honek, esatezula bunikamanen Gaztetxo aurrean, honek, ez? Bai, gaztetxo. Asko ikasi du ordu eskertik honek. Eta, keba, hemen grazia daukana aita da, eta ni ez, oso urduri zeon. Eta baitu, bera, gaur egun, ni elkarrizketatzen. Katxizla, eta urduri, hasi ja inaiz ikasten ja urduri jarri diaz. Baina egia esan urduri neon, Oso, elkarrizketa, hor gainen nola terrazan jarri ginala, goratzen naiz. Zure croissanekin. Naranja zukukoakin, eta Bai. goatzen naiz. Gixajoak ezintzun, ez da jan, ez edan. Kiston alparga, eta Eta beitu. Ai, ama. Beraz, hoi bai da, Mugak gainditzea. Eta ere bai ez esatia ez tetolako ikingo, ez da? Esate unak olakoik ez tetingo, azkenian hor bukatzeu. Bai, gainera nik uste jazuk ja bideratuta zeundela. Zu bazenekin, baina nik ez. Hortxe. Nik bat hartuko zut, batzui bat. Hartu nahi dezuna. Bai, ze hor botako dut pixka. Eta hauek nola nahi dezu satitzia? Ez de hori behitu, hori ingo deu Osorik egosi, edo? osoikan. Ingo deu, esan deun bezala hori ingo deu zapore pixka kentzeko, ez da zer gertatzen marra bat inbadiozu, Vale. Zapore pixka kentzeko, pixka pikante eta errepikatzeun hori kentzeko, ingo deuna da eskaldatu bi bider. Uronta botako deu. Irekitzen hastean nian, ura kenduko jau, berri hotza jarriko jau, eta beste irekin bat emango jau. Oso ondo, zu gogoratuko zea. Ni gogoratuko naiz. Venga. Bueno, eta maite, telebistan zu oso gaztea, zizinan. Ezta? Bai. Ni gaztea zinaiz, baina zu oso gazte. Bueno, ez pentsa, ni baina, bueno, 26 bat urte ukiko nitu. Ze gaina ni telebistan jantzitegin hasi nitzan. Kasetari bezala beranduago, baina, bueno, muturra sartu nahi nun. Eta sartu zendun. Eta hor sartu nun, bai, eta hor duzezkeoztik, pentsa, ni, hemen hasi, ezi, eta dana, bai, profesional bezala, pertsona, ni hori beti esaten dut, ez azkenean, nere etxea dala. Dudi gabe, guri are bada, guri are bai. Eta gustu askokin egila, ez da? Bai. Hemen txegabiltza. Zizan behar izun guain, bueno, hori pixkate pelduko zala, emango izut goiara bat ez erretzeko, goiaratxo bat emango izut, eta ingozuna da, honea botatzen jun, dana bota berren, da dana puskatzen hasi berren. Bai, pixkanaka eta hobeto moldatuko, bota hola, behitu, azteko, ni ustet, hola, pixkat, eta batzui pare bat nahiko. Eta hau ilusioa egiten dit. Bai, behitu, aurrena zanpatu, hola, pa, bildure gabe, hori da, eta pasta bat imiarrezu danakin, bale? Pasta. Bai. Bale. Eta bueno, eta hainbeste zaion artian, zin izan da lanik gogorrena, lanik, ez dut esan nahi txarrena, baina igual gogorra, bakizu grabaketa atzu luze izaten dia, batzuk ez dia... Gogorrena psikologikoki, nik ustet, izan zala, esta es mi gente. Esta es mi gente. Bai. Zeite zen duen bertan. Bueno, 7 urte zehon nitzan, eta hasi nitzan redaktore bezala, eta bukatu nun zuzendari bezala. Osea, pasanitun postu guztik, hori, redaktore, zuzendari orde, eta zuzendari horre, bueno, bakar batzu pasaginan, denboraldi desberdinetan, baina batez ere redaktore bezala neonian oso gaizki. Bai, Oso gaizki, ze, karo, pentsa gara jortan, etzeola ez interneterik, etzeon ezer, guk gaia jartzen ziguten, adibidez, bilatu behar dezue, adarra jarri dizkioten norbait. Eta, karo, hori ez da... Bizilaguna, eta. Orduna, niko goratzen da, eta hartzen genituela, listina, iriki listina, horrela jarri, eta hasten ginen deitzen. Garai hortan oendik telefono mugikorrak eta oso gutxi zeuden, eta gu lan iten genuen telefonoarekin. Eta hasten zinean, hori, telefono, eta haizu barkatu zure etxean, zure inguruan, ez ez usagutuko hola iten genuen lan, orduan. Eta jendia aurkezte zan? Bueno, pentsa 7 urte zehontzan airean programa hori, baina izan zan neurri baten eta maitasun guztiarekin infernu bat. Ai, ama. Bale, eta orduan, nahi ez, igual, zaiago izaten dira atzeko lan horiek, dana lortu berra, eguneratzia, aurkezten egotia baino, askotan ez da? Bai. Errespetu guztiarekin, atzekaldean egiten den lan hori izugarria da programa guztitan, eta batzutan nik uste beste aldean dagoen jendea bat, karo, normala da ez, baina ez dala konturatzen noraino zema jende dagoen atzekaldean, zelako lana egiten duen, aurpegia beti, berberek ematen dute,
baina hori, zu hemen egon ahal izateko eta galdera... Bazen jende dagoen lanian, eta jende lehen zukuntzen, eta errezetak laguntzen iten, jende esateit, auta, jode, eta ze gauz eitetuzu, bai, nik ez dut iten. Talde lan gabe bizitza honetan ezin da eserrein. Ezin da, eta gurean... Horako gauzik ez behintzat. Keba, pentsastaz mi jenteko saioa bezala, ez? Osea, nik horrek geratzen ginean, gogoratzen dut, igual goizeko, bikoteka egiten genuen lan, eta bikote bakoitzak egun bat zeukan programa bat. Orduan zuk itxi behartzen nun. Orduan igual goizeko ordu batak, ordu bilak, han miramonen, ni gogoratzen den neharrez, parrez, bueno, bai diala momentu batzukola, baina, ostras, gogorra zan bai. Nik ordu eske hostik, ez naiz berriro ere horrelako lan bat egiten... Jarri, ausartu, ez, Eskaini izu eta etxe ausartu, edo... Ausartu, ez detena nada, nahi. Ona, a ber, nola zoaz honekin borrokan. Nola nijoa. Bale, oso ondo, baina... Biga, energiak bildurri gabe, birrindu, eta gero, behin birrindutzen zezunean hola golpear batzuk, gio, behitu, pasta bat bezala inmierda. Bale. Zu pentsatu aizeala, pues, lan hori bialdu zizuna erredaktore egunean, ra, eta eman eurra, bale? Bale. Hau ilusioa egiten zidan, ze morteroarena ez dut iten zidan, ja ez dizu iten. Bai. Baina ez daukat zu besain indarra, baina saiatuko. Bueno, hemen ikusten zuen bezala, salda ia listo dakau. Honek bi aldiz egozi diguta ura aldatu diot, baratzuri hauek listo dazkau bai alioliantzako. Kenduko jo ura, eta lagako ditut hemen, plater txiki batian prest. Hori nahi nire tentzun, Bai, ez? Kolpe pixkat. Nago pixkat audiokoekin, baina... Ondo. Eta gero, jai ez jai ibili zean horietan, horre pila gozatuko zendun, ez da? Jo, kriston parranda zale fama daukat. Nik guztoko zitzaiten hemen zukaldetik atea eta area festa ibili, ez? Jendeak ikusten du, baina oso lan gogorra da, ze mundu guzia festan dago, zu lanean zaude. Jende arrotuta, no? Bai, ez dakit nola esan, ni juten naiz, animotxu tal, baina pinua jarri eta nere etxea. Ez naiz festetan geratzen, lehen igual gehiago, oain gaur egun ja ez, gogorra da. Eta hor batzutan, bai egia dela baldintza horietan lan egitea, Bai, eta gainea, zu esatezuna, eta jendia txorimalguan egiten, eta jendia pixka berotuta, eta beste ez dakize, eta zulanen zaude, baino tal... Denetarik pasa ditugu, Joseba, hortan. Ez ni bakarrik, kamarentzat eta ere oso lan zaiak dira, baldintzak ez dira bat ere... Orduan, hori, aurpegia beti, festan zaude, eta hori da islatu behar dezuna, baina batzutan... Bai, eta gaina zu esatezuna, guain leku hau berdeu, baina haber nola esplikatzezuna inbeste jende da honean leku hau berdeu. Jendea momentu horietan, bere xarma ere badu. Hemen ikusi dezue, hemen guain bota dugu barazkik. Entxoingo dugu pixka gehiago gorritziak, gehiago botako jo tomate konzentratua, botako jo piperra utza pixka, botako dugu hoxe, eta gero salda, baina bitartean guaz, trabakua bekua, maiabian dago, eta ikusiko zu ze plater goxua prestatu duen. Egunon, Joseba, Imanon naz, trabakoa bekoa jatetxetik. Hau da gure etxea, eta barrukaldetik erakutsiko dizut, nola egiten dugun lan. Trabakoa bekoa jatetxea, 1928an gure aitun amonek beraintzako egin zuten baserri bat. Eta hasiera baten nola errepidea bertatik pasatzezan, zan benta txiki bat. Olioa, ardoa, olako gauzak saltzen zituzten. Gure ama, eskondu zanien ona, baina garatu zan jatetxe bezala. Ni etxe honetan jaio nintzen, eta beti sukalde bueltan ibili izan gara, bai jolasten eta lanean pixkat. Baserriaren ondoan, garai baten gure osabak tailer txiki bat zeukan. Lanbreta zerbitzu ofiziala. Nola lanbreta zegoen hemen, gure jatetxea lotua izan da bai txirrindulari eta motorzaleekin. Jatetxean egiten dugun sukaldaritza da tradizionala esaten dena, betikoa. Inguruko produktuak, kilometro zero esaten dena, bai ingurutako baserrikoak eta sasoiko produktuak. Aste barruan eguneko menua dekogu, baita ere,
egunero eta asteburuetan karta zerbitzua ere ematen dugu. Ezagutzen duzue gure historioa, eta orain sukaldera pasatuko gara, Mikel sukaldaria prestatuko digu, sasoiko produktuekin egindako entxalada goxo-goxo bat. Gaur, otarrainzken eta mendiko angulen entxalada epela preparatuko dugu. Osagaiak, otarrainzkak, mendiko angulak, olioa, brandia, gatza, perexila, baratxuria, kaiena eta letxugia. Lehenengo, otarrainzkak zurituko ditugu, orain, zertaginean, olio pizka bat botako dugu, eta azalarekin eta buruekin flanbeatuko egingo ditugu, jugoa ateratzeko eta alinua egiteko. Orain jugoa kolatzen ari gara, buruen zukua eta brandiaren zukua gordetzen dugu, eta orain berakatza laminetan moztuko dugu. Orain olioa jarri behar da sartainan eta berakatza frijitu behar da. Frijitua dagoenean otarrainzkak botatzen ditugu. Gu beti inguruko baserrietan barazkia, kokela eta dana erosten dugu eta gero gure errezetak egiten ditugu. Orain mendiko angulak bota behar ditugu. Indak egun behar dira, baina ez dute denbora asko behar sartainan egotea. Kantareluz hauek ordiziako merkatutik ekarri ditugu. Hori bukatzen den bitartean, lehen gordetugun zukuari, olio pizka bat botatzen diogu, eta nahaztu egiten dugu. Eta orain ja, plateran jartzen dugu dana. Lehenengo, behian, letxugia jartzen da. Otarrainzkak jarriko ditugu. Orain mendiko angulak jarriko ditugu. Azkenik, otarrainzken zukua olioarekin nahaztuta daukagu, eta entxalada alineatzeko erabiliko dugu, eta bukatzeko, dekoratzeko, perrexil pizka bat. Joseba, hemen duzu gure gaurko proposamena. Otarrainzka eta mendiko angula edo kantareluz entxalada epela. Trabakoa bekoa jatetxean gaude eta gonbidatuta zaude, etorri nahi dozunean. Agur! Aupa Imanol eta aupa Mikel, sei txura, ama, Kristona bai. Eharra ez, urrengoa, guriare ez dijoa gaizki, Ez dira goze naiz. Bai, bueno, laizter jango deu. Ikusi, a ber, behitu hemen barazki ja ze kolore hartu duen, ze puntua, bero hau, hemen txukun, eta guain hori listoak azu ya, ezta? Bai, nik uste baiet. Ze lan txukun egin dezun. Ai, ama, behitu, txukun, ondo zanpatuta. Beste lantxo bat akatzutetzeko. Venga, bota. Ba, behitu, hemen jarriko deu, eta inbierdeu maionezaiten abilazea, erosite zure bai. Lehenengo aldia da, ingo du. Vale. Ondo, bueno, nik erakutsiko izut liten. Ondo, arroza erosten bazu maionesa pentsatze baiet. Ba, pentsa. Betu, bota gorringua bertara. Ni aldi berian eunea osagaia botatzen jungo naiz, bale? Betu, hemen dakat tomate konzentratua, tomate murriztua, horrela esan, horrela zen. Botako jo, piperra utza pixkat. Pixkat, gozua da, baina ez diogo gehiagi botako, ez dela ilun bateakoa, bale? Eta azafraiare bai pixkat. Guantxe botako jola pixkat. Ondo tortu zailo azafraia jola toste txiki bat ematia, Baina txikilla, bestela irritea. Bitu zeu zaila azafraiana, bitu, haber izte zaizun. Bai, izte zaite. Kristona. Bueno, eta hemen ningo duena da guain, salda bota berta. Eta zu hor, bota arrautza. Aste naiz arrautzak. Bai. Oso. Bota arrautza. Osua, bale. Baratzuriak, eskaldatu ditugunak, 3 botako dituzu. Hauek? Bai. Vale. Oain? Orain, ospina pixkat. Pixkat. Pixkat, pasatu gabe. A ber, behiratu idazu. Bale, oso ondo. Ikusi zu hemen ze sustantzi zekan honek, Bai. Ingo detena da, behitu, hemen sustantzia dagoen dikan. Urtantoa otako jotonea, eta gero pixka gehiago berbadeu, erabiliko deu, baino hau, behitu, nolak hau, beste sopa bat atea deu ia, Oandi sustantzia daka. Hau erabiliko deu, gero gehiago berbadeu. A ber, horrekin goaz. Bota jozu estragoia pixkate bai. Nola estragoia eta batzuia nadan, estragoia eta batzuia ezin du falta. Noxen? Bikain, nahiko, pixka gehiago igual. Bai. Beste pixkat, bale? Eta guain, gatza pixkate bai.
estragoia bezala, hola, pixkat, pasatu gabe, oso, nahiko. Eta guain, betiko askotan esplikatu ez tezu askotan ikusten saioa, Betu, mendaka bihatzo arrautzana, eta guain beta berdizu, beste bi olillona. Bota. Hola, ahojo. Ahojo, betu, mendakazu nagazu. Betu, ia eundaka, ez da? Eunea ez da iristen. Ba, 250 ia 300 botako zu, bale? Hola bai. Hola bai, ez da? Bale, eta hemen ia arroza botako, Betu honek ze sustantzia hartu duen. Hola bai, baina betaurrekoekin hobeto. Gehiago. Beste hainbeste. Ojimetro izan behar dura, ez du behar zehatza, Ez, baina, gauzak ondo. Pizka gehiago, 250 zua sortxe, bale, hortxe bota. Eta hemen ja botako dugu arroza, eta egosten jarriko dugu, Baitu, botako dugu. Hau badakit erabiltzen. Bale, ba hoi sartu jarezu, barroaino, hola! Zuekin nintzaiten dago ju nintzait, guantxe botako jotana. Mikatxiz lamar. Hemen almendrak eta batzu jakau, guantxe botako dugu barroa, guantxe deseingo hemen, ez da okuido ikan, Ja nola sukaldatuta da hon, ez da arazo ikan. Bale. Emango jot? Barruan nio sartu, ondo. Eta guen barruan eman, da ez moitu. Bea juntadila hartzen. Zuk ez moitu, bale? Haidi joa hartzen, ez da? Bai. Oso ondo, mantendu behian, Askotan mosten da gora altzatzen badeu. Hori guen egin pixkak, baina hola, pixka bakarrian, trit. Bale, hori da, hola, beste behin. Guen pixka gehiago. Bale, eta hemen bi holako inda dakazuia. Beste bat, eta guain bat gora nio. Bale, guain jetxi bera. Inde zuia, inda da hori xe. Hoi arroza baino eskarro itea, Hoi alde zuin etxian. Vale. Bai, hau bai. Vale. Nik uste doa indi pixka falta zaiola, Joseba? Ondo da. Hori guain goiara batekin pixka naztuko deu. Vale. Sí. Probatu dezaket? Bai, noski. Bai. Lehenengoa da, probana. Probatu beharko deu. Oso goxu batea zait, bai. Mundiala. Benetan oso goxua, Bai. Benetan. Igual etorkizuna hemen daukan. Inoizta jakiten, ez dezu probatu. Euskalo, nordaki. Baina, bueno, zuk alde kontuetan ulertu behar, zu pintxo lehiaketetan horri biltzezea eta aurkesten, ez da? Aurrik kasiko zu. A ber, ikasi egia Dastatzen, ez da igual. Ez ditu probatzen. Ez? Nik aurkeztu ditut. Eske gehiotako jote. Bizkaia Araba eta Euskal Herriko pintxo txapelketak, beste batzuren artean. Eta, karo, mundu guztiak esate, baina zu pintxoa jango dituzu. Ez. Osea, nik ikusti ditut, aurrea ataltzea, nola egiten dituzten, karo, igual ronda bakoitzean, 20 pintxo baino gehiago aurkezten ditut. Sufrimendua, ez da? Sufrimendua eta bukatzen den askatuta. Bai, hainbeste usaia, hainbeste... Eta egia da, ez dakidala nola deitu zidaten hori aurkezteko, egia da ez daukadala ideiarik eta urteen poderioz ere aitortu behar dut, ez dudala asko ikasi. Ez du sinisten, baina, bueno... Zeus ikasiko zendun, beti ikusi eta ikasitea, ez da? Izen batzuk, osaio batzuk, gero, bai, baina esate izu, ninago horre utxuneak betetzeko, eta egia da, sukaldearen inguruko ezagutza eskatuko bazuten, osea, ni bonbortan ez nintzen sartzen, baina beste kualitate batzuk dauzkat. Beste asko. Bueno, ikuste zuen nola inaizen arrozakin, ez da? Nola arrozak saldatxo izan behar duen, ez deun nahi lehortzia. Komeni da ikuste zu lurra ondo buelta eman, ez egotia etzian azpinpeatuta, zua jetxi, eta mantxo behar du iten. Eta noiz behinka buelta pare bat eman. Eta zuku gabe gelditzen bada, pixka salda gehiago botatzen joan, bale? Bale. Eta hemen etzaigu gauza asko falta. Inbiar deuna da itxoin, eta hau ese jarriko ditugu karabineruan bustanak, azkenengo 3 minutuan. Iteko hor bere beruakin azkenengo 3 minutuan, eta bakarri falta zaiguna da gero plateraratzia, beste gabe. Karabineroak egosita daude edo gordinik? Gordinikan daude, ni zuritu ditut, eta ingo deuna bakarrikan 3 minutuan egosiko dia. Xamurra gelditzeko, bale? Beste gabe, eta itxo ingo deu, 10 minutu, arroza bukatzen itia, eta segituan plateraratuko da. Bueno, lagunak, eta maite ikustezu zei txula hartzen nahi daun, ez da? Ederra. Loditu arroza loditu zaigu zubasuan, eta guen, azkenengo esan bezala, azkenengo 3 minutuak emango jau karabinerokin, baino
pixka salda gehiago botako jot ez lehortzeko, bale? Bere esentzia mantentzeko, orduan. Saldatxua dala esan dugu, ez da? Saldatxua danez, saldatxu otziko dugu. Vale, burun bat eroi zaigu. Eta hemen ikusi zuen, mateu buruk guendikan sustantzia kaela, baina garrantzitsua da saldaiteko garaian ondo zanpatzia eta zanpatutako jukudanak hemen gelditzia, Ondo aprobetxatzeko, ez da? Ondo, hori da. Orduan hemen txeguain azkenengo buelta emango jo horrela, jarriko dugu hemen karabinerok martxan, ingo deuna da, garrantzitsua, beti errektifikatu behar bada, atento ibili behar da, zingo dugu, dastatu, zemuz daun, gatzan puntua. Bazen Behar gara, izan, baino lehen nuo. Dastatu nahi dezu? Hori, Gerturatu naiteke? Bai, noski. Arroza puntxoa faltako zaio, baina 3 minutu hauetan bukatuko daiten. Goxo da, baina gatzat pixkat hartuko zuen. Hombre, eskera inbeste sustantzi daka zapor ere, bai. Bai, pixka bat falta zaio, puntx bat. Puntxa bat, azkenengo puntxa hartzeko. Bai. Bai, ez diot bota gatzikan inoiz, Bakarrikan, guain azkenengo ikutu emango jo, eta listo. Horrela zeutziko deu, eta beste gabe, 2 minutu terdin, indaukiko ditu karabineruak, eta arroza bere puntxuan. Hau garbitzen jungo gea, txukuntzen hemen, gabonean, eta maite, danez, da lan izango, pentsatzen dut, ordu libreak ebazka zula, ez da? Bai, egia esan, oain bai. Oain bai. Buen arte ez tezu gila denbora ikana da. Bueno, hain pixkat alredez bizi naiz, ostegunetik igandera egiten dut lan albistegietan, orduan 3 egun libratze ditut, eta, bueno, saiatzen naiz, jogara juten naiz, ka-estretx egiten dut ere, pixkat... Ka-estretx, zer da hori? Ka-estretx da, deitzen diote el estiramiento inteligente. Hori bihar denik, Oso ondo dago, Da V forma duen hamaka bat, orduan zu burua hemen dezu, ipurdia hemen eta hankak hemen, eta regulatu egiten da. Eta orduan hor grabedade guzia ez du zure gorputzak mantentzen, orduan hor lantzen dituzu, begietatik oineko bihatzak arte. Baina, V hori, ni adibidez guantxe V ezingo nunin. Ba, eserita bai. Igual, eserita bai. L. Nik egiten baldin badet, baina hankak gora jarri berbaitu dut hau. Gozaba da, Joseba. Ze igotzen dizute, bi aldek regulatuta, eta hor gainean egiten dituzu ariketak, eta, bueno, deskubrimentu bat izan da, yoga ere beste deskubrimentu bat izan da, netzako. Eta hori da egiten detena, deskantzatu. Eta gero mendizalia, ondartza zalia... Mendizalea, oso ekologista naiz. Mendia ez da ikuture. Ez, Usten dezut dagoen bezala. Hortxe. Gustatzen zait hori. Baina ondartza asko gustatzen zait. Ondartza, eguzkia, argi hori, asko gustatzen zait. Egia zan berezia da, ez da? Ostantzan, hor, gabian. Itxasoa, nik itxasoa behar dut onduan. Edo behintzat ikusi, sentitu... Barnekaldean bizitzean etzako saia izango litzateke. Bageabi. Zuze aski, zerretakoa zea? Ni berez, donostiarra naiz, altzatarra. Altzakua. Altzakua naiz, bai. Baina noan itxasondoan bizi naiz. Guain itxasondoan, da jaetzinean berriro atzea bueltateko. Bueno, bizitzak buelta asko mateitu, baina, une honetan oso gustora nago bizi naizen lekuan. Eta daukan bizitzarekin, orduan... Bikain, horrei heldu. Eta errez izaten, baina jakin biharra eusten horrei da. Gaina badakigu gauzak ez dutela betirako irauten, ez da? Ezerrek, nik usten de zerrek. Bueno, hemen dakauna da, nik uste plater txuri jarriko deula. Bai, kolorea ondo ikusteko. Erra kolore daka eta ondo ikusteko. Vale, hau hartu de pusketatxo bat hemen txekartzeko. Ez da dila falta. Horrela, ez da dila falta. Aitak esateiti esai, baldakin noa bera ebili berdeket. Bilatu beharko dezuzuk zure zea, ez? Baina gure txeko ikurra txantxangorria da, perezila ginau gian, da, ni guztua nao. Jende esateria eta zure, bueno, ni gozo gintzan asko ibiltzen naiz, eta bakizue... Gure gozo gintzan perezila ez duela erabiltzen, baina zukaldean asko erabiltzen dugu. Bai, Eta salia naiz eta gustatzen, bitu zeitxure den dugu, beharrein dugu gorko. Beharra. Horrela, ni uste razio bat entzako biotxuleta balin badao nahikoa. Bai, zona, eta horre karabineroa falteia, Guantxa rapatuko ditut, ez banen zerratzen. Hemen bat, bi,
Eta bi jarriko ditu nahiko, ze hor hiru razio badaude, eta bestela besteik gabe, baina bueno, polito jartzeko platera, 3 jarriko ditu. 3 eta 3 jango ditugu. Ionea etorri, zu honea, horrela xe, eta honi bai botako jot, xetutako perexila, hola. Eta baita ere botako jot, olio bernina tanto bat, horrela xe. Zutapora, vale, olio bernina tanto bat, eta beste gabe. Indeu, gaurko platera, karabineroen arroz saldatxua, alioli estragoia eta batzuk jakin, eundokua, eta eskerrik asko men izateatik, eta jarraitu tope, hemen, ETV-en, eurramaten. Agur lagunak! Agur!